Hogeita garren horrialdeko hirugarren ariketa honetan, kokatu behar ditugu agertzen diren zenbakiak hemengo multzotan. Vale? Bueno, lehenengo dira arruntak, ene barruan, osoak, arrazionalak eta errealak. Vale? Bat, zenbaki arrunta da, beraz, hemen kokatu. Zazpi koma hogeita hiru periodoa, hori dira arrazionala. Eta ez da osoa, beraz, zazpi koma hogeita hiru periodo holanik. Batken errobi, errobi ez denez arrazionala, batken errobi bez, beraz, batken errobi hortu katu behar dugu. Iru koma bost, arrazionala da, beraz, iru koma bost, berton. Amaika behatziren ere, arrazionala da. Erro bat laurden. Erro bat da bat eta erro lau da bi. Beraz, erro bat laurden da bat biren. Bat biren arrazionala da, beraz. Erro bat laurden ere arrazionala da. Erro sei ez da zehatza. Beraz, irrazionala denez, amen. Pi laurden ere, pi irrazionala denez, pi laurden bebai. Eta minus eun da lau da zenbaki oso bat. Beraz, holan zailkatzen dira.